maitxi, horregatik bakarrik pita behar ez da zu penaltixa, jo, maitxi, venga, ba. Maitxia, ezke iruditzu injat. Ba, venga, maitxi, berdin da. Total, gu bergarako pijo batzuk gara. Joango gara onlara surfeatzera. Bai. Kaleko mobidia berpiztu, gitarrak batu berriro, aurrera jarraitu, aurrenengo harrixa jarri du, gazte hoi antifazista gogorrak garatu, garamata guztanetan agure bihotria. Chorri, ¿me vas a pitar esto, tío? No me jodas, va. Venga, va. Ni puta idea, tío. ¿Qué día es hoy? Mañana. Inori etxeko interesaiten legazpiko ezer. Penaltia izan da. Niet. Nasti penal. Inolaz ere ez. Baina maitxalen, penaltia pitatuko aldira zuba horregatik bakarrik. This is America! Arrazia duzu, my cutie pie. VI Arian kontsultatuko dut. Chavales, penalti shock.